Kaixo, gaur azalduko dugu nola egin mintegiko Drive karpetaren segurtasun kopia. Batez ere, ikasturte amaieran komeni zaigu egitea kopia bat, segurtasun kopia bat. Modu ezberdina daude, posible da script batzuen bidez egitea, hau da, aplikazioetan nik instalatuta dauzkat, adibidez, Drive Migrator, edo beste bat ere badago, beste bat da copy folder, eta hauekin egingo nuke egin kopia bat karpeta horrena eta Driveen bertan gorde. Batzutan script hauek arazoak ematen dituzte karpetak handia direnean. Orduan, seguruena uste dut dela deskargatzea. Horregatik, erakutsiko duguna da nola deskargatu mintegiko Drive karpeta eta gorde sareko karpeta batean. Hemen daukat Driveko karpeta eta egingo dut pixkanaka. 3 karpeta dauzkagu guztiok, mintegi guztiok, eta mintegi buruak egin beharko luke tarteka segurtasun kopia bat. Nik hasiko naiz hemendik segurtasun kopia egiten. Aukera duta daukadala, deskargatu, besterik gabe.